Biodibertsitatea munduan dagoen bizitza guztia da. Lurrean bizi diren izaki bizidun, mikroorganismo, landare, animalia, habitat eta ekosistemen aniztasun eta aldakortasun izugarria. Hori dena eta gehiago da biodibertsitatea. Inguru horretan bizi diren izakiek ere osatzen dutelako. Eta Busturia zeozer bada, biodibertsitatea da. Busturia biodibertsitatea da, mota guztietakoa. Bai kulturala, bai auzoei begira, bai dekogun landaretxei begira, bai jentiei begira be bai. Orduen, jenti dator hori ikustera. Falta jaku, modu antolatu batez eitxe, eta honek diez bitartekoak. Horregatik, herri askok Busturia pasabide huts bezala ezagutzen dutela iritzita, udalak Busturia barrutik ezagutu egitasmoa jarri du martxan, herriak duen aniztasuna ezagutzeko helburuarekin. Helburu bat daukagu udal honek, eta da Busturi barrutik ezagutzea. Orduen, horretan gauz, murgilduta, eta hiru fasetan garatu gure dugu. Lehenengoz, lurraldea ezagutu. Bertokoak eta kanpokoak. Bigarrena izango zan ondarea ezagutu. Eta hirugarrena izango zan pertsonak eta artistak eta dekoguzen hainbeste herri zen ezagutu. Proiektu horren baitan, Urdaibaiko ibilbide megalitikoa luzatzeari ekin zion orain dela 3 urte Busturiako udalak. Lan horretan Agiri Arkeologia Kultura Elkartea izan du bidaia lagun. Lanak behin bukatuta horren guztiaren emaitza erakutsi nahi izan dute eta horretarako mendi martxa antolatu zuten. Martxa Agiri taldeko kideen eskutik egin ahal izan zuten bertaratu zirenek. Hiru urtetan zehar joan diren lan horrek eitzen, eta gaur egun, ikusi duzuen moduen hortik, ibilaldian zehar, badauz, berreskuratuta, aztertuta, berriro tapatuta, hondatu ez daitezen, eta hor dekogu patrimonio megalitiko bat. Bigarren gauzia izango zan, patrimonio hori zelan ezagutzera emon. Eta nola honek, elementu guztixe beti dauz kordal batzuen eta ibilbide batzuen artien pentsatu dugu. Honek elementuek ibilbide bat izen bidabe. Urdaibaiko ibilbide megalitikoa. Eta badugu ja, horixe ibilbidie, hemen adierazten dana, bi ibilbide, bata, Katilotxukoa eta bestea Sollubeko zera. Hirugarren pausue da ezagutzera emon eta zelan ibilbideak eitzeko modurik onena mendi martxa bat antolatzea. Antolatu den mendi martxan bezala, baina da, azalpenak emoteko gelditzen gara sarritxetan, eta orduen ondo dago ze jente ez dekona ohitxurerik ibiltzeko mendian eta hori, gelditzen gara sarritan eta danok batera joateko eta azalpenak entzuteko, oso ondo dago hori. Azkoitiko arkeologi talde bat gea, eh? Orduan hartu eman hauzkeu Agiriko tanakin, eh? Bai hemen bertan ibili gea induzketa batzuten, behare etorri da gure induzketa batzutan, eta inbitazio bat hartu genuen behatiken, nola mendi buelta bat izango zen, Urdaibai inguruko trikuharri eta ikustea, ez da? Eta, etorri gea, egualdi ona tokau zaigu eta oso gustatzen dugu bueltia, ez da? 5 geldialdi egin zituzten bidean. Urkidiko tumulua ikusi zuten lehenengo. Eta Sollubeko iturria trikuharria gero. Bermeo eta Busturi arteko lurretara helduta, Megalitikoa ez den, baina interes handia duen Trebizburuko aztarnategia ezagutzeko aukera izan zuten parte hartzaileek. Erromatarren garaiko nekropolia da, eta berreskuratzeko lanetan ari dira oraindik. Aztarnak eta gero holan zementerixoak, dolmenak, trikuharriek eta ez dakit gauze aspaldiko gauze asko, bai. Eta ez ginen soilue alde hau ez genuen zautzeu, menhir haur ez genuen zautzen, ez da nekropolis hori ere ez genuen zautzen, da, bueno, interesgarria. Berri, zuen zerbait ikusten berria, interesgarria. Enekien eta nago harrituta nago benetan, beste harri bat berton hemen. <laughs> Oso interesgarria benetan, eta gero amaieran Busturiko udaletxeek emon dozkun hau hamaiketakoa edo amaiera, borobil, borobil egun borobil, eta zuekin oso ondo. Urdaibaien bihotzien eta deko ikuspegi gustixe, osea, landa atlantiarra, Artadi kantauriarra, itsas adarra, padurak, eske, da, gauza da bat, honelako egun bategaz, nok ez deu disfrutatuko. Disfrutatzekoa da, Busturi disfrutatzekoa da.